Eskerrek eman nahi dizkiet, Galdakaon Euskaraldian, modu aktiboan parte hartu duten herritarrei. Batzordea osatu duten bolondresei, eta harigune, hau bizi, zein belarri prest izan direnei. Y también quiero saludar a toda esa gente que no entiende euskera, o que lo están aprendiendo. Ongi etorri euskararen mundura. Bienvenidos y bienvenidas a ver el mundo desde la ventana del euskera. Azkena! Galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bat dauko, bialdugu gabeuzuna. Hama zuen! Eskerrik asko, udaleko ordezkari guztiei! Zerretik desgaitasunaren eguna ospatu behar, apurtxo baten euskararen eguna ospatu behar den moduan, hori pausuak, aurrera pausuak emateko, eta sendotzeko berdintasuna. Mila esker gaurri gotzearen gora, mezu hori entzun gabe, nik banera man denbora, bihar binkeko titularretan idatzita joango da, edo tabernak ireki edo gure euskara hilko da. Momentu honetan, beragandik ikasi dodana, edo ikasi dodazen gauza batzuk, aipatu gure doaz. Guretzean beti ateak zabalik egon dira. Atea jotzen zuenak beti ondo etorria zan, eskekoak zein lagunak. Gure ama eskuzabala zan zentzu orokorrean. Gauza berrien aurrean mentalitate zabala, eta ikasteko eta ulertzeko beti prest. Kutune, bazeunzta katigetu epebako, erdu ona, mamau, zarraparrak, mirrinek, eskupainue, errekadue, zentaiea, baleukio, izin zeintikean, altsoa, bihotza, pitike lastana, pitxin, zargori, teau, teorite bestea, bera hor dau, nigez hizkuntzan barrutik, pentsamenduen, estarrien, agoan eta doinuan bitartien, hitzetan pegeute. Berak esango leuke moduen, gora euskadi askatuta. Hortxe Galdakaoren izenean, Unai, eskerrik asko Unai eta Enetz, eskerrik asko. Lehenengo momentutik. Gehitu gointzon bakotxean, beti egoan prest. Prest berba egiteko, prest parte hartuteko, beti eskuzabal eta beti emoteko prest. Ze nik ezagutu nauen amamakontxi, ondino elkar ezagutu barek, 16. korrikan. Akortanaz, bere etxoe ondoti pasatu nintzela, urtero bezala ikurriña bategaz, eta ezagutzen ez nuen andra bate urbildu jatan, eta ezagutzen, karri mozui, eta gora euskadi! Eta zen, ostea! Eta hori akorde handekot, eta gerora ezagutu nauen, eta zen, hori kontxi izan behar zan. Beti posik eta hori beti emoteko gogoagaz. Ez da nik uste hori dela gauzarik handiena, pitike astiro, baina inoiz utxik egin barik. Aupa, mendigoizalde, gazte! Gorri mendira igon zaite, handik egingo dugu irrintzi, jupi! Aurrera mutilak, trialalara, trialalara, trialalara. Eskerrik asko, Asier eta Berbalaguni, egindako lan guztiagaitik. Herritik sortutako ekitaldia izan da, baina gogoratu Joana eta gogoratu Galdako osoa, kontxiri egin dakioken omenaldirik onena,
euskaraz aritzea dela. Eskerrik asko. Gure partetik besterik ez, eskerrik asko, gora euskara, segi euskaraz eta iluntze ederra pasa.